Kaixo, egun on guztioi, hemen gara Euskara eta Feminismoa bidelagun jardunaldietan, badakizue laugarren saioa dela, eta gogoan baldin baduzue, azkena ere izango da, azaroko astearte guztietan hemen izan gara, eta gaurkoa izango da azkenengoa. Gogoratu antolatzaileak zein diren hizkuntza politikarako sailburuordetza, emakunde eta hizkuntza eta generoa batzordea ditugu antolatzaile. Gaurko jardunaldia berriz, euskalgintza eta feminismoaren arteko zubiak izenburukoa da, eta, bistan denez, zubien inguruan arituko gara berriketan. Esan didatenez, 500 lagunek edo izena eman duzue, eta denak ez zarete horri izango, baina, mordoska bazarete hemen konektatuta, eta jakin dugu baita ere, Bizkaialdeko ikastetxeren bateko, bigarren batxilerrekoak ere hor ari zaretela konektatu, eta gure gaurko solaskideak entzuteko prest zaudetela. Eta azken oharra hasi baino lehen, gogoratu txatean galderak egiteko aukera duzuela, nahi baduzue solasean ari diren bitartean idatzi, edo bestela bukaeran, bukatzen dutenean, ahalik eta azkarren, gero galdera horiek egin ahal izateko hiru solaskidei. Eta hasi aurretik, gure solaskideak aurkeztuko ditugu, lehendabizi Mariluz Esteban Galartza dugu. Bera gizarte antropologia irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta han antropologia feminista ikerketa taldeko eta ikasketa feministak eta generokoak doktoretza programako koordinatzailea da. Mugimendu feministako kidea da, eta hainbat ekimen feministatan parte hartu du. 2012ko apirilean, Gipuzkoako udaletako euskera zerbitzuen topaketak egin ziren, Lasarte horian, urtero bezala ez da, eta topaketen izenburua hauxe izan zen. Nolakoa da udalaren hizkuntza politika, begiratu mesedez euskera sailetik kanpo. Topaketa haietan euskara alorretik burua altxatu eta feminismora egin zuten jauzia. Mugimendu horren ekarpenek euskalgintzari balio zaieketelakoan. Gonbidatuen artean zen Mariluz, zubi lanetarako pistak emateko prest. Han egokitu ginen askorentzat lehen aldia zen, mugimendu feministako kide bat euskarari lotutako foro batean entzuten genuela. 8 urte hauetan, norabide horretan hainbat jardunaldi eta mahai-ingurutan hartu du parte Mariluzek. Bigarren solaskide izango dugu saioa Iraola Urkiola. Euskalgintza eta feminismoaren arteko zubiez ariko zaigu bera, bere bizitza ibilbidean euskarri izan dira biak, eta bere esperientzia eta praktika politikotik hitz egingo digu gaur. Euskalduna da saioa, Leitzan jaio eta hazia da, ama hizkuntza euskara izan du, alde batetik aita Gipuzkoar euskaldun baserritar eta abertzale baten alaba da, bestetik ia euskara galtzera iritsi zen amaren alaba da. Baserrian jaio zen ama, eta maizterrak izaki herriko etxe batera haurtzela joan, gaztelerarik tuti jakinez eta iseka ikaragarria jaso zituzten. Esango dugu, herriko bizitzan murgiltzeko bere belaunaldiko senidei eta amari etxean gazteleraz mintzatuko eskatu zien saioaren amak. Kasero hoien alaba dela dio berak. Feminista da saioa, 7 urterekin Leitzako pilota eskolan lehenengoz izena eman zuten 3 neska pilotaritako bat da. Maskulinidade hegemonikoak eta tradizioak indar handia daukan toki batean jaio eta hazia izaki, gaztetatik mugimendu feministan egindako bidea, zehazki bilgune feministan, hastapenetan behintzat etzela erraza izan aitortzen du. Ikasketak Bilbon egin zituen, kazetaritzan, eta feminismo eta genero ikasketen inguruan. Gaur egun, hogei bidez, berdintasun teknikaria da Pasaian. Eta gure 3. solaskidea, Elurre Iriarte Bañez. Osasun arazo batengatik ezintasuna du eta ez du lan ordaindurik egiten, Elurrek dio horrek zailtzen duela bere etiketa sortzea. Kulturgintzan eta feminismoan ibili da gehien bat azkeneko urteetan, beraz kultur eragile eta mugimendu feministako kidetzat du bere burua. Saltza horietan denetan baztanen aritzen da, Hilbeltza novela beltzaren astearen antolatzaileetako bat da, baita plazara dantzara taldeko kidea ere.
Talde honen borroka emakumeek mutildantzetan parte hartzea lortzea da. Bere bizipenetan abiatuta hitz egingo digu Elurrek, Nafarroako Baztan haranean mugimendu feminista euskalgintzarekin nola gurutzatzen dan, eta alderantziz euskalgintzak mugimendu feministarekin nola egiten duen topo kontatuko digu Elurrek. Eta besterik gabe, aurkeztu ditugu solaskideak eta gaurko hitzartzeekin hasiko gara. Aurkezpenak egin ditugun ordena bera jarraituko dugu, eta bakoitzak, solaskidetako bakoitzak gutxi gora bera 20 minutu izango ditu kontatzeko daukana esateko. Besterik gabe, hitza zurea da, Mariluz, nahi duzunean, has zaitezke. Egun on guztiei eta eskerrik asko Nintza eta eskerrik asko entzule guztiei eta eskerrik asko jakina antolatzaileei. Oso pozik nago mai inguru hau konpartitzeagatik Onintza saioa eta Elurrerekin. Pentsatzen egon naiz zertaz hitz egin zehazki eta azkenean erabaki dut halako gainbegirada bat emango diote feminismo eta euskararen harremanen gaiari. Lehenengo partean gehiago arituko naiz gai honetan non gauden, horren inguruan, eta bigarren partean gehiago, hemendik aurrera, ze teoria, ze praktika behar dugun. Ze teoria eta ze praktika behar dugun, Euskal Herriko feminismoa izateko errotua Euskal Herrian, baina aldi berean aintzat hartu behar ditu nire ustez feminismoak, bai aniztasuna eta bai gizarte ezberdintasunak, hoien barruan jakina euskararenak eta hizkuntzen desberdintasunak. Hasiko naiz orduan lehenengo partearekin gai honetan non gaude. Hiruzpalau ideia azpimarratu nahi ditut. Lehena, begi bistakoa da, baina errepikatu nahi dut, azken 10-12 urteotan euskalgintzaren eta feminismoaren artean sortu diren sinergiak eta berrelikadurak nik uste dut nabarmengarriak direla, azpimarragarriak, eta hor badugu 2008tik aurrera eraikiz joan den genealogia bat esango nuke, Onintza Iruretak berak eta Imanol Minerrek bere garaian aztertu zutena, eta azkenengo urtean ziklo hau heltzeko egin dugun ibilbidean ere elikatu dena. Eta asko eta askotarikoak dira, egin ditugun jarduerak, eta parte hartu dugunon zera bebai, asko gara, eta askotarikoak, aktivistak, unibertsitatean eta unibertsitatetik kanpo ikerlariak, enpresatako langileak, eta bar, nik uste dut hori, aberastasun hori ere azpimarratu behar dela. Bigarren ideian berreskuratu nahi dut Loreak eta Idurrek lehenengo saioan aipatu zuten zerbait, gogorarazi ziguten, emakumeok orokorrean eta esango nuke feministok dugun paper garrantzitsua euskararen erabilerari eta euskararen bizi berritzeari dagokionez, momentu honetan, zaintzaren ideologia ere aipatu zuten, eta nik uste dut, eurak nolabait airean utzi zuten galdera bat berreskuratu nahi dut, ze ondorio ekarriko dizkigu horrek emakumeoi eta feministoi, ni horrek behintzat kezka sortzen dit, arro gaude egiten ari garenaz, baina horrek ere ze ondorio ekarriko dizkigu, ezta? Edo ze desoreka generoari dagokionez. Hirugarren ideia, azpimarratu nahi dudan hasteko da, ziklo hau nik ikusten dut beste pauso badela, eta pauso garrantzitsua bi zentzutan. Esango nuke batetik, eztabaidan parte hartzen ari direla ahots berriak, eta hori zoriontzekoa da, eta pozgarria da. Eta beste aldetik, ziklo hau sortzen dela aliantza berri edo nahiko berri batetik, herri mugimendua edo feminismoa eta instituzioen arteko aliantzatik, eta nik uste dut hori ere azpimarratzekoa dela, ni horrek sortzen didan kezka bakarra da, hortik ea herri mugimendua indartuta aterako den ala ez. Nik uste dut hori izan behar dela behintzat helburu bat, eta hori landu behar dugu, ezta? Eta laugarren ideia, pixka bat gehiago luzatuko naiz, honetan, ibilbide honetan materialak bilduta ditugu, nik uste dut egin dela esfortzua handia dauden material guztiak jasotzeko eta biltzeko eta hori nik uste dut eskertzekoa dela. Ibilbidean izkoitz honen nolabait mapa badugu pixka bat zirriborratuta, baina nik esango nuke ez daukagula, edo bestera batera esango dut, badela momentua agian diagnostiko zehatzago bat egiteko, eta diagnostiko zehatzago bat esaten dudanean, esan nahi dut
diagnostiko bat non agertuko liratekeen punto gune nagusiak zeintzu diren, eta bebai zeintzu diran begirada desberdinak eta adostasunak eta desadostasunak, ezta? Karo, gogoeta honetan parte ari garen asko laguna gara, eta batzutan lagunen artean zailagoa da begiratzea non dauden desberdintasunak eta desadostasunak, baina nik uste dut ariketa interesgarria izan daitekela momentu honetan, ezta? Bueno, ni ez naiz ausartzen, desde luego, orain mapa hori ganoraz marrastera gutxago 20 minututan, baina zerbait esan nahi dut honen inguruan. Batetik abia puntu bat, azpimarratu nahi dut, Irene Arraratzek bere hitzartzean aipatu zuen euskararen erabileraren alde egitea, utopiaren alde egitea dela, nire asko gustatu zitzaidan esaldi hori, eta esango nuke, esan daitekela, feminismoa utopiaren alde egiten ari dela, arlo honetan, eta esango nuke ere, kontsentsu zabala, kontsentsu osoa seguramente ez, baina kontsentsu zabala dugula euskaraz egitea feminismoan zilegia dela, eta irtenbideak topatu behar direla, eta topatzen ari gara pizka bat orduan horrekin zer egin. Baina sartuko naiz orain begirada desberdinetan edo desadostasunetan edo. Eta behintzat 3 identifikatzen ditut nik, segurazko gehiago egongo dira. Bata da, ez daukagula adostuta, ez dakit adostu behar dugun, baina ez daukagu adostuta nola neurtu behar dugun zer dan euskararen erabilerari dagokionez arrakasta. Hori gertatu zen Durangoko jardunaldiak eta gero, batzuk atera ginen nahiko pozik, batez ere ikusi genuelako aurreko jardunaldietatik Durangora jauzi importantea eman zela euskararen erabilerari dagokionez, baina beste batzuek ez zuten irakurketa hain positibo egin, eta hor egon gara eztabaida horrekin, orduan ez daukago adostuta, badinot ez dakit adostu behar den, baina nik hori ikusten dut. Bigarrena, iruditzen zait, baina honetaz hitz egiteko gehiago begiratu behar da, argitalpenak ze egiten ari den, ze ikertzen ari den, baina iruditzen zait teoria eta kontzeptu mailan ere ez daukagola adostasun guztia. Esan nahi dut, erabiltzen ari garela ikuspegi teoriko desberdinak, eta interesgarria izango zen bebai, erabiltzen ari garena noraino den bateragarria eta noraino ez, ezta? Eta hirugarrena, nik uste dut hau importanteagoa dela, nik uste dut ez daukagula adostuta nola ulertzen ari garen euskaldun izatea zer den feminismoaren baitan. Honetaz ere aurrekoek hitz egin dute, ezta? Irenek ere berak esan zuen momentu batean, bere hitzartzean, euskaldun izateko modu guztiak onargarriak dira, eta hori horrela esatea modernoa, inklusiboa eta feminista dela, esan zuen, ados nago berarekin. Nik bestera batera esango nuke, Euskal Herriko feminismoan euskaldun izateko modu desberdinak daude, ikusi dugu ziklo honetan ere bai, eta erdaldun izateko beste. Hori ere kontuan hartu behar da, euskararekiko harremana importante izan daitelako. Baina, galdera bat egingo nuke, orokorrean gai honetaz aritzen garenean ze posizio hartzen gare, ze euskaldun posizio hartzen gare. Eta niri iruditzen zait orokorrean hartzen ari garen posizioa dela, euskara norberaren bizitzaren erdigunean jartzeko autua egin duen pertsona batena eta kolektibo batena. Hau ez da bakarra, ez da posizio bakarra, eta niri iruditzen zait, bakarrik hortik begiratzen badiogu euskararen gaiari, hankamotz usten ari garela bai teoria eta bai praktika politikoa egiteko aukerak. Ikusten duzuenez, desadostasun edo begirada desberdin batzuk aipatu ditut, egongo dira gehiago, baina bakarrik esan nahi dodana da lehen parte hau bukatzeko, iruditzen zaidala, pentsatu behar dugula, ze horrek lagunduko digo niri ustez aurrera egiten eta ikusten zer egin behar dugun hemendik aurrera gai honetan. Honaino gutxi gora bera non gauden, ezta? Bigarren partean, orduan, nire gaia da, ze teoria eta ze praktika behar dugun Euskal Herriko feminismoan eta euskararen inguruan, aniztasuna eta gizarte desberdintasunak aintzat hartzeko, baina era berean egiteko feminismo bat errotua, ezta? Eta orduan hartuko ditut hitz batzuk. Lehen hitza aniztasuna. Lehenik eta behin esan behar da, aniztasuna dela hitz bat asko errepikatzen ari garela gure gizartean, gizarte mugimenduetan ere bai eta feminismoan ere bai.
Baina zertaz ari gara aniztasunaz ari garenean. Orokorrean, ari gara migrazioaz, etniaz eta jatorri kulturalaz, eta jatorri geografikoaz. Bigarren maila batean gelditzen dira adina, klase soziala, hizkuntza bera, ideologia, sexualitatea, erlijioa eta bar eta bar. Oso askoz gutxago sartzen ditugu aniztasunaren euritako horretan. Eta horrek beste ondorio batzuen artean ekartzen duena da, nire ustez, hemengoak eta kanpokoak, gu eta besteak, bezalako dikotomiak iraunaraztea. Ez dugu lortzen. Esaten dugu baietz, baina ez dugu lortzen. Ziklo honi begiratzen badiogu, hori ere presente egon da ziklo honetan, ez da, logikoa iruditu zaigu, emakume migratuak edo beste menderakuntza faktorepean dauden emakumeak, eta aurreko astean eduki genituen Palmira, Leokadia eta Tarana gurekin horretaz hitz egiten, ezta? Nik hemen esan nahi dudana da, pentsatu behar dugula, orokorrean feminismoan, baina gai honetan ere bai, aniztasunaren kudeaketa zein. Ze kudeaketa egin nahi dugu, zer egiten ari gara, hori egokia da, ez da egokia, eta bar, eta bar. Adibidez, migrazioari buruz hitz egiten dugunean, edo sartzen dugunean elementu hori, egiten dugun askotan da, emakume migratuak desberdin tratatu, eskatzen zaizki adibidez, testigantzak askotan, askoz gehiago, bestei ezaizkie eskatzen, eta iritzia edo aditu moduan gutxago tratatzen ditugu. Iruditzen zait niri, esan nahi dut hau da eztabaidatzeko proposamena. Nik uste dut hemen egin behar dela feminismoak beti egin duena. Feminismoak beti proposatu du. Aizue, behar dugu transversalitatea, feminismoa edo non sartu, eta behar dugu espezifikotasuna, momentu batzutan espazio propioak, denbora propioak. Aniztasunarekin atzerako zerbait egin beharko genuke. Ze bestela, apartekotasuna tratatzen badugu, eta gainera aniztasuna ulertuta ainera mugatuan, desberdin tratatzeaz gain, dikotomiak sendotu egiten ditugu, ez ditugu apurtzen. Eta gainera, beste arrisku bat ikusten dut, eta da, gotortu egiten ditugula posizioak. Ez dugu bilatzen nire ustez non topalekua edo. Aniztasunari buruz. Intersekzionalitatea. Intersekzionalitatea da kontzeptu bat, behin da berriro errepikatzen duguna, lotzen duguna gainera, gizarte desberdintasunekin, eta bar, emakumen artean daudenak, eta orokorrean gizartean. Privilegioen gaia da, behin da berriro ere errepikatzen dugun gai bat, eta nik esango nuke, tratatzen ditugun moduan, bi kontzeptu horiek labur eta pobre gelditu zaizkigula. Orduan hemen, aurreko saioetan, aipatu dira ideia batzuk, adibidez, Loreak eta Idurrek aipatu zuten, identidadetik justizia sozialera eta demokraziara pasatu behar garela, Irenek ere antzeko zerbait esan zuen, ni ados nago, baina ze forma dauka horrek, hori esatea, ez da asko, ez da? Iruditzen zait agian kontzeptu berriak ere bilatu behar ditugula, Nancy Fraserrek bere garaian aipatu zituen aitortza eta birbanaketa simboliko eta materiala iruditzen zait agian lagungarriagoak direla momentu honetan, baina batez ere nik gogoeta bat egin nahi dut intersekzionalitatearen inguruan. Ze intersekzionalitatea ulertzen ari gara normalean batuketa bat bezala. Elementu bat, gehi bat, eta ez da hori. Ez da hori, da uztarketa bat. Bestera batera esan da. Nik esango nuke, intersekzionalitatea dela, berez, bateratzeko oso zailak diren menderakuntza faktoreen uztarketa bat. Berez, bateratzeko zailak diren faktoreen bateratzea. Adibide bat jarriko dizuet euskarari dagokionez. Esan dezakegu, euskara nazio edo herri kategoria bat dela. Eta hemen entzule zaudeten batzuk, edo gehienok, egongo saria ados. Hitz egin dezakegu euskararen kolonialtasunaz, hitz egin dezakegu orduan euskararen dekolonialtasunaz, eta bar. Baina beste alde batean, hitz egin dezakegu, eta esan, euskara dela klase kategoria bat. Gaur egun, Euskal Herrian, euskara da klase kategoria bat. Joseba Salakainek berrian, egin zuen, publikatu zuen iritzi artikuluat, pobreen hizkuntzak, eta, pentsatu dezakegu, zein dan pobreen hizkuntzetako bat Euskal Herrian, desde luego gaztelania da. Batetik da pobreen hizkuntza, bestetik da kultur hegemonia inposatzeko erabiltzen den hizkuntzatako bat. Nola artikulatzen dugu, nola uztartzen dugu. Nik uste dut oso
korapilatuta gelditzen zaigula, bai teoria eta bai praktika politikoa, baina ariketa hori egin behar dugu, orokorrean edo partzialki. Amaia Astobizak ere, berrian argitaratutako beste artikulu batean, esaten zuen, eta irakurtzen ari naiz bere aipua, herriko emakume migratuen eskakizunekin bat egin nahi badugu, emakume arrazializatuen borrokak agerian jarri sektore feminizatuetan dihardutenen lan baldintza prekarioak ezagutarazi, nola egingo dugu euskeraz bakarrik. Eta hemen Lutxo Egiak aipatu zuen gai bat datorkigu, eta da transitatzearen beharrak. Transitatzera kondenatuta gaude esaten zuen berak okerez banago, eta nire galdera da, negatibo alda, iruditzen zait gaur-gaurkoz behartuta gaudela transitatzera. Beste gauza bada, transito hori nola mugatu zer egin euskara galtzaile esateratzeko, baina transito horiek iruditzen zaizkit beharrezkoak. Bueno, planteatzen ari naizela, badakit oso ariketa zaila dela, baina nik uste dut ezin ditugula ekidin, ezta? Pizka bat aurrerago joango naiz, hau dana esplikatzeko ere teoria dekoloniala sari gara gaur egun feminismoan, eta, bueno, bilgune feministak datorren abenduan ditu topaketa abertzaleak, eta hor arituko dira batzuk horren inguruan, nik uste dut, bueno, azkenengo urteetan tratamendu interesgarria ematen ari dela, eta, bueno, aurrera pausoak ematen ari gara, gai batean ez dena erreza. Bueno, nik esango nuke, ez dut ezer deskubrituko hemen, baina nik esango nuke Euskal Herrian behar dugula teoria dekolonial anizkoitz bat. Norabide desberdinetako teoria dekoloniala. Teoria dekoloniala esan da, ez dugu asko, zergatik? Bueno, esaten ari garena. Batetik, aitortu behar dugu, bai Europatik eta bai beste herrialdetatik, beste munduko parte batzuetara, kolonialismoak eramaten ari direla, kolonialismo dela gure gaur egungo, ezta, errealitate bat, baina egia dabe bai, Europa mailan adibidez, nazio estatuen sorrera emateko eta antolaketa hori egiteko, monolinguismoa dela, euskarari buruz hitz egiten, monolinguismoa dela erabili zen eta erabiltzen dan mekanismo bat, ezta? Orduan, bueno, norabide desberdinetako teoria dekoloniala behar dugu, nik uste horretan gaudela, baina azpimarratu nahi nuen bebai, bueno, hor zabaldu behar da pizka bat erabiltzen ditugun teoria batzuk hizkuntzena sartzeko. Bueno, banoa ja bukatzen, beste bi ideia gehitu nahi ditut. Aipatu dut zerbait ja, baina niri iruditzen zait bebai eztabaida honetan batez ere alegina egin dugula teoria orokorrak egiteko, diagnostiko orokorrak egiteko. Nik uste dut falta zaizkigula diagnostiko partikularrak. Esan nahi dut. Ja, herri egiten ari garena, aztertu, ikusi, baloratu, eta gero kontrastean jarri, alderatu, eta partikularretik orokorrera joan eta alderantziz. Harik eta hori falta zaigu. Esan nahi dut, nik adibidez, ezagutzen dut gutxi gora bera, Basaurien egiten ari garena, Hernanin, herri batzuetan egiten ari dana, badakit. Baina, bueno, gero Elurrek adibidez kontatuko digo, ezta, euren zonaldean zer egiten ari diren. Bueno, nik uste dut hori oso interesgarria dela. Jakitea segertatzen den, zailtasunak, zekarpen hori dana, aman komunean jarri. Eta horretaz, nik uste dut oso gutxi egin dugula orain arte. Orduan, partikulartasunetik orokorrerako harik eta hori egin behar da. Beste puntu bat, amaitzen joateko, aipatu du zerbait lehen aniztasunari buruz hitz egin dodanean, baina eztabaidak nola egin. Eztabaidak nola egin, gaiak errezak ez direnean, gatazkatsuak inkluso direnean edo izan daitezkenean. Eta hor ere iruditzen zait ez dugula bete asmatzen. Adibidez, iruditzen zaigu oso importantea dela publiko horrean, jenda horrean hitz egitea. Eta jartzea hor, jarrera desberdinak, eta bakoitzak esan dezala nahi duena. Jakina, interesgarria iruditzen zait. Baina hor neurtu behar da nire ustez, noiz, nortzuk, eta batez ere zetako. Ze, eztabaida bihurtzen badugu ikuskizun, eta gai honetan ez bakarrik orokorrean feminismoan batzuetan iruditzen zait, gai batzuk ikuskizun bihurtzen ditugula, espektakulo bihurtzen ditugula, klaro, gero batzutan emaitzak edo ez ditugu kontrolatzen, edo ez dira antolatzaileek nahi zituztenak, eta bar. Nik uste dut, bai aniztasuna nola kudeatu, eta bai eztabaida nola kudeatu, eta gero nire ustez baldintza bada, eztabaida pribatuak esan nahi dut jenda horrean ez direnak oso importanteak dira, ez dakit nahikoak egiten ari garen, iruditzen zait gai honetan ezetz,
egiten ari gara, baina igual nahikoak ez, eta eztabaida horietan orduan aniztasun guztia. Ez da esatikatu eztabaidak. Eta bueno, bai, orain bai amaitzeko, beste bigai gehitu nahi ditu, nik eskatuta nago, implikatuta nagoelako bebai honetan, bueno, aipatu ditudan gauza gehienetan bezala, eta da nik bi galdera bukatzeko. Ze itzultzen ari gara euskarara, eta ze argitaratzen ari gara euskaraz. Claro, hemen esan dezakegu, eta ni ados nago, argitaletxeek edo ikerketa taldeek edo autonomia auki behar dutela jakinan, ez nago horren kontra, ezta? Baina agian bada momentua danak batzeko eta ikusteko adibidez ze itzultzen ari garen euskarara. Nik dakit itzultzaile feminista kuadrilla bikaina dugula Euskal Herrian. Ez bakarrik nire ustez hitz aproposenak topatzen ari direlako, eta hori lan asko da. Teoria feminista sortzen ari direlako itzulpen horren bidez, eta ez dakit horretan hain kontzientea garen, baina ni batzutan ez dut, pausu bat eman dute teoria feminista. Bueno, oso ondo, bale, baina ze itzultzen ari gara? Ze ikertzen ari gara? Ze argitaratzen ari gara? Claro, zergatik esaten dut hau? Orain sortzen, eztabaidatzen, ikertzen, itzultzen eta argitaratzen ari garenak markatuko du epe erdira eta agian epe luzera Euskal Herriko feminismoa. Euskal Herriko feminismoa elikatzen sortzen ari gara horren bidez. Claro, ardura handia da, ezta? Batez ere, nire iritzia dena, batez ere, sortu nahi badugu feminismo bat, kanpo eta barne kolonialismoak kontuan hartzen dituena. Aniztasuna, baina gizarte desberdintasuna kontuan hartzen dituena, hizkuntzena barne, euskararena barne. Baina errotua hemen, hori dana, halako feminismo bat nahi badugu, egiten ari garenak bide horretatik eramaten gaitu, edo diskursoak eta praktikak bide desberdinetatik doaz. Nik ez dauka diagnostikorik. Galdera egiten dut, iruditzen zaidalako, ez dauka gaula, diagnostiko hau eginda, eta iruditzen zait egin behar dela. Ta honekin bukatzen dut, mila esker zuen arretagatik, eta orain txanda pasatzen diot saioari. Bai, eskerrik asko, Mariluz, eta, besteik gabe, saioa zurea da hitza, eta badituzu beste 21 minutu edo zure azalpenak emateko. Mila esker, bai, Mariluzi, honintza, eta, alde batetik jardunaldiok antolatu dituzuen kideei, eta bereziki gaur-gaurko euskalgintzaz eta feminismoaren arteko loturaz eztabaidatzeko eta gogoetatzeko aukera hau izan dezaun, aurrez urteetan euskalgintzaren da feminismoaren arteko zubiak eraikitzen jardun duzuen askotariko emakume feminista euskaldunei. Nire hitzartzek bi atal izango ditu, bi garai, alde batetik atzera begirada bat, ingo dion mugimendu feministan hizkuntza eta euskararen gaiak ze garrantzi izan duen, ze eztabaida, ze tentsio, ze harreman egon den hor galdetzen zenidaten, pixkat horri erantzuteko, eta bigarren atalean orain iraunkorra deitu dio dana, da gaur egungo errealitatea eta aurrera begirako erronkak zeintzuk dien. Mariluzekin dako hitzartzean, gauz batzuak ados gaude gauz batzutan, gero segidan aipatuko dizkizuet. Eta hori, atzera begira, 10 gako proposatuko dizkizuete gaur, eta atzera begira da, 4 gako aipatu nahiko nituzke. Eta hauek eraikitzeko beste belaunaldi batzuetako emakume feministe eta euskaldunekin, euskaltzaleekin izandako elkarrizketetatik eraiki diot pixkat kontakizun hau. Alde hortatik mila esker beraiei ere aipatuko ditut hemen. Lehenik, eta hasi nahiko nuke Maria Raimondez idazle galiziar itzultzaile eta feminista baten aipu batekin, zeinetan jasotzen duen patriarkatuaren aurkako erresistentziazko historia askoz ere zaharragoak dituzte gurea baino. Hau da, gure genealogia feministak historia askoz josita daude Euskal Herrin,
sexu genero zapalkuntzaren aurka, ez, lerratzeko askotariko moduk erabili ditu mugimenduak, eta nagusienetako bat hizkuntza eta kultura, ez, izan da, eta hoien artean euskera. Hortaz gainea, euskeraren da euskal kulturaren transmisioan lan handia egin du herrigintzak, eta bereziki emakumeok, eta Iratxe Erretolazak dion bezala euskeraren da euskal kulturaren transmisioak bereizgarri nagusi bat izan du, eta da etenak izan dituela. Bertan, frankismoan kasu, etenaldi horietan emakumekiko jazarpena handigoa izan zen, eta gakotza jotzen gintuztelako bai hizkuntzaren eta bai kulturaren gordetze lanean eta transmisioan. Hortaz, atzoko komunitate femenino horietatik eta horiekindako lanetik loratu die atzoko zein gaurko komunitate feministak, ez? Eta gaur egun mataza horien sokan ez die gaurkoak, bai. Bigarrenik eta Euskal Herrin 70ko hamarkadatik aurrea loratzen da mugimendu feminista, beste zenbait mugimendu bezala, eta 70ko hamarkadatik aurrea euskeraz jardute autu politiko eta kontzientea izan da. Baita ere mugimenduko kideengan eta mugimenduan zenbait herritan taldeek euskerazko eskuorriak, kartelako txostenak argitaratzen zituzten, hau da, elebietan, askotan itzultzen zen euskerara, eta hor Maite Egigurenek, Zumaiako eta Zarauzko emakume asanbleatako kide izandakoak aipatu bezala, taldetan zeon euskaltzale feministen autua eta ahalmena zen euskeraren erabilerari garrantzia ematea mugimenduarena baino. Berak hala dio, hala ere urteetan pentsamendu feminista erdaraz sortu da nagusiki Euskal Herrin, eta horrez gain, Maite Alvarez Egizaneko kideak aipatzen duen bezala, gatazkatsua izan da. Gai gatazkatsua izan da, bai barrun, bai taldeen barrun, nahiz eta hauek adibidez euskera plan bat zuten, euren erakundean, jende asko zeon euskera ulertzen etzuna, baina jende oso euskalduna ere geunden jokabidez, dio Alvarezek. Hortaz, gai gatazkatsua izan da, bai kolektibo bakoitzaren barnen, bai mugimendu oroar, eta bide hortan euskaradun da euskaltzale feministen lana eta alegina handia izan da. Hortaz, behonde izuela. Hirugarrenik, hala eta guztiz ere mugimendu feministan presente onda hizkuntza, ez soilik komunikazio jakin bat sortzen duen bide eta pentsamendu eraikitzeko tresna gisa, gaztelera eta frantsesaz gain euskera erabili da, bai emakumeen eskubide defendatzeko, eta baita ere sormenaren, kulturaren gaineko kritika feminista batin eta berdefinizioa proposatzeko ere. Hizkuntzaren erabilerari dagokionez eta errepaso hontan ezin ahaztu ditzakegu garaien garaiko eta tokian tokiko egoera soziolinguistikoa, berriki atera da gazteen euskerazko praktiken inguruko azterketa bat, eta hor jasotzen zen duela 30 urte Euskal Herriko gazte gehienak ertalele bakarrak ziren. Gaur egun gutxiengoa die, baina hau da, orain dela 30 urte gazteoik, mugimendun zeuden neska gazteoik, errealitatea ere aintzat hartu behar da, analisia hau itxeko orduan, aintzat hartu behar da ere, asanbladetan, zein taldetan zeuden euskaradunen kopuruak, gure herrin bizi izandako migrazio prozesu, gure herriko gatazka politiko armatu, hau da, faktore guzti horiek eragin due. Hala ere, feminismoan euskera ere jardute hortan, nik badie bi ezaugarri aintzat hartu beharrekoak eta azpimarratu nahiko nituzkenak. Eta batetik da, mugimenduak izan duen izaera herritarra eta deszentralizatu, batetik, eta bestetik, beste herri mugimendukin estuki lotu egotea. Hau da, lehenai dagokionez, esango nuke emakumen askapenerako mugimendu gure herrin, hirietan jardutez gain, herritan eta auzotan presentzia handia izan dola astapenetatik. Eta horregatik euskaraz jardun dutela, txoko askotako feministek, deszentralizazioaren eragin bat izan dela hori. Eta bigarrenari dagokionez, mugimendu feminista ez da isolatu egon.
Hau da, estuki lotu egon da beste mugimenduei, bai antimiliei, okupei, sexu askapenerako mugimenduei, gaztetxeei, eta baita ere euskalgintzari, ez? Eta azken hontan, iruditzen zait indako aliantza asko nagusiki herrietan inditugula, besteak beste euskaltegitako irakasleekin, euskara elkartetakoekin, eta horiek ere nolabait indartu dutela jardute horretan. Eta errepaso honekin bukatze aldea laugarrenik esango nuke mugimendu feminista 21. Menden mugimenduaren praktika euskaldundu dela. Eta hori errealitate bat dela, hau da. Euskararen erabilerari garrantzia eman diote kide eta kolektibo askok. Hau da, 80 eta 90 hamarkadetan taldeetan zeon euskaltzale feministen autua, almena, den araberakoa bazen, ez, euskararen erabilerari garrantzia ematea, gaur egun berriz, iruditzen zait, lortu dela intentzioa, mugimenduaren intentzio bat izatea. Bai, lorpena ez dakit, erabat etengabea da, lan hau nekaezina den zerbait da, pixkanaka gero aipatuko dituten adostasun, desadostasunetatik goaz, kontsentsuak eraikitzen eta, bueno, zutitzen da altxatzen, baina esango nuke mugimenduaren intentzio bilakatu dela, eta ez nahi zai kartelak elebitan eoteaz, mai inguruk itzultzeaz, hau da, inaiz mugimenduaren eta artikulazio feministaren funtzionamenduz, ikuskeraz zer nolako lehiotatik behiratzen diun realidadeari eta borrokari, ez? Eta hor uste dut salto kualitatibo, kuantitatibo horren arrazobek aztertzen hasita, asko izan daitezkenik hauek aipatuko ditut, urteotan guzitan feminista euskaltzalek indako indarra, euskerazko komunikabideen sorrera, sormenazko kulturan jarduten duten emakume feministen lanak, bakegintzan gure herrin emandako urratsek ere laundu due, pentsamendu feminista eta teorilaria hainbaten lanak euskerara itzultzea, kazetari feministen lana, mugimenduan zeuden, euskaldun eta euskaltzaleak ahalduntzea eta legitimitate hori lortzea, euskera ulertzen duen gero eta kide gehiotea ere mugimenduan, intersekzionalitatearen teoria eta praktika politikoak, baina plaza hontan ez nuke aipatu gabe utzi nahi bilgune feministaren sorrera, iruditzen zait gakoa izan dela pentsamendu feminista euskara sortzeko indako ahaleginen, eta batez ere sustapen eta xixatzen lanetan indako lana, eta horrez gain ere emakume mundu martxan 2007-2008tik aurrera, iruditzen zait bide garrantzitsu bat ekin geniola aniztasunen kudeaketa kontziente eta politizatu bat iteko, eta gero honek bere isla eukido, galderetan sartu gaitezke, aniztasuna ere Mariluzekin ados nao konplejizatu behar dugula, aniztasunaz batez ere igual jatorri aniztasunaz aiga, baina beste aniztasun batzuetaz ere, presentzia hori emakume mundu martxan sortu da, hainbat akordio desadostasun eta esperimentaziorako bide bat eskaini digu indako bideak, eta noski aurrera begira bide luze bat dugula itxeko. Eta atzera begira da, hortxe utziko nuke, laugakoiekin, eta bigarren atalari dagokionez, hau da, orain iraunkorra izenburu jarri dio dana, hau da, errealitatea eta aurrera begirakoa, azkenen orain iraunkorrean goazelako eraikitzen guzti hau, 6 gako aipatu nahiko nituzke. Lehenik, eta jardunaldi hauetan ja aski aitatu da nola hizkuntza eta generoak gure nortasuna eraikitzeko tresna dien, eta hortaz ere jendartea egituratzen duen botere harremanak ulertzeko aldagaiak ere badien, eta feminismotik betidanik, edo guk ulertzeun feminismotik, edo bizidun, gorpuzteunez, feminismotik saiakera izan da, Euskal Herrin esango nuke nagusiki, zapalkuntzaren ertz guztik, edo alik eta ertz guztik barnebiltzeko premia eta alegin hori eukidula feminismoak, baina hala ere hizkuntza minorizatuen kasuan kosta intzaio, hau da, lenguai hegemonikoetara jotzeko joera gaiendu da, askotan, ulertuta ere txikien bazterketa
menderakuntza patriarkal, kapitalista eta imperialistaren beste ondorio bat dela. Baina askok garrantziak kendu izan diote gisa hontako borrokak gutxietsiz. Hala ere, iruditzen zait azkenengo urteetan hartutako biden sakontzen, eztabaidatzen eta praktikan ekimenak eta proposamenak garatzen nahi dela mugimendue urteotan guzitan. Eta lortu behar dugula, eta ez da errex askotan jotzeu borrokak mailakatzea, hau garrantzitsuago da bestea baino, eta baino azkenen jendarte honetan alternatiba feminista, antikapitalista, guztioik borrokaoik aizpek sentitzea, ez sentitzea etxai edo ez sentitzea bat bestea baino garrantzitsuago. Eta, klaro, oreka hoitan ponderazioa, bakoitzaren kokalekua eta errealitatearen arabera, nahiz eta ezberdina izan, alde hortatik uste dut, eta momentu hontan gaina, historian bizitzen aigan momentu zaio hontan, eta krisi egoera hontan, inoiz baino beharrezkoagoa dela uste dut, euskalgintzak, klase borrokak, lurraren eta lurraldearen aldeko defentsak eta feminismoak eskutik jotzea ze. Jardunaldiotan ere atera da, Euskeraz jarduta justizia kontu bat da, feminismoa justizia soziala du helburu, hau da, gure helburua da eremu guztietan justizia soziala lortzea. Eta eguneroko praktiketan arreta jartzea. Ikusiko duzu, ni oso zean nola teoria iruditzen zait importantea, baino kontzeptu ezarago gure eguneroko bizitzetan egiten ditugun autu txiki handioitan jarri behar dugula arreta iruditzen zait. Eta borroken aizpatzea edo aintzat hartzea iruditzen zait garrantzitsua dela, eta baita ere hizkuntzak bigarrenik, guzti honek mugimendu feministan esan dut autu bat indela, intentzio lan eta alegin handie daola nagusiki euskeraz pentsatu arituta ekiteko, euskera-duna ez denari elkar ulertzeko bitarteko autogestionatuak eskaintzeko, baina bide hortan nire ustez oso garrantzitsua izan da Euskal Herriko 5. jardunaldi feministetarako indako prozesue. Bertan, batez ere, antolakuntzan parte hartu duten talde feministek indako lana, batetik euskera kohesiorako hizkuntza gisa kokatu delako, feministen arteko aniztasuna zaintzeko indako akordio eta ahalegin bat daolako, batetik, beste alde batetik hizkuntza irizpide hartzeaztu zien, kudeaketa linguistikorako marko eta tresna erabilgarri proposatuz, eta azkenen askotarikoa den gure errealitate linguistikoari erantzuteko, baina baita ere hizkuntza auzi kolektibo eta politiko modun ulertzeko eta mugimendu feminista euskalduntzeko ahalegin hortan, esperientziak partekatzeko. Hortaz gain, eta uste dut historian lehenengo aldiz, jardunaldi hauek antolatzen dituen hizkuntza politikarako sailburu ordetzari ere proposamena egin zitzaion hizkuntzaren kudeaketa nola izango zen jardunalditan, ze ardura beste elementu bat iruditzen zaite oso garrantzitsua ardura partekatuarena, ideia hori. Hau da, mugimenduak ardura dugu jardunaldietan gure aniztasun linguistiko edo aintzat hartu eta euskera erdigunera ekartzeko intentzio horretarako tresna jartzeko, baina baita ere instituzioek, orduan ardura partekatu hortan eskutitz bat igortzeaz gain, hor elkarlan bat eta kolaborazio bat egon zen, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz ere lagundu zuen prozesu bertan jarritako tresnak, eraginkortzea, baina hala ere kritika jaso ginu zen, Eta euskararen presentzia jardunalditan eskasa izan zelako. Eta batzuen ustez. Eta egia da, 1900 da, hau igual Mariluntzek bertan egon zelako, baina 1977ko jardunalditan ere kritika jaso zien, hain justu ere artikulu bat publikatu zen, hemen emagineko nire
kideekin gai hontaz hitz egiten aipatu zitean. 77ko jardunaldi lehenengotan ere jasozien artikulu bat publikatu zen euskara presentzia eskasa izan zulako. 40 urte igaro die prozesu kualitatibo, kuantitatibo potente bat, intentzio handi bat jarri da eta jasoituta. Ongi etorrik, uler ditzaket eta ulertzeitot, baina nik momentu hontan indako bidea aitortu, indako prozesuk aintzat hartu eta akordioak eta adostasunak balioan jarri nahiko nituzke. Askotariko emakumez osatutako mugimenduega, zorionez ertzak lehundu eta erdigunean gero eta emakume askotariko feministak gaude, etengabeko lan nekaezina da askotariko diversitateen kudeaketa, ez bakarrik aniztasuna, baizik eta gure arteko bereizkeria eta gure arteko botere harremanen inguruko jabetze eta desjabetze ariketak, interpelazioak, batzuk maitasun ezinek, beste batzuk ez, eta hor gabiltze, eta baino aiga, errealitate berrik sortzen, eguneroko praktiketan arreta jartzen, batzutan erortzen ga, zutitzen ga, bestetan utxiteu, bestetan asmatzeu, baino bai uste dut etxeko lan batzuk baditugula, batetik, eta horra ados nao, behar dula gehiago eztabaidatu behula, gai honen ingurun, eta aizpen arteko akordio sendogo bat behar dugula. Ez bakarrik euskara eta euskarazko kultura feminista sustatzen ingo duen alegin hori politizatzeko, zabaltzeko eta legitimatzeko, baizik eta finen antolatuetako feminista guztia ulertu eta bere itxeko. Hori, eta bestetik, iruditzen zait, hori batetik, eta bestetik aldiz hizkuntza eta kulturaniztasuna jarduten mugimendu feministane ohartuga joan etorrikoa izan behar dula. Prozesu hau da, euskalgintza eta feminismoan arteko elkargunez eta loturez aitzeko eta aliantzak eraikitzeko ezinbestekoa dela ere Euskal Herrin dauden beste hizkuntza eta kulturekiko begirunea izatea, hoitako asko edo batzuk behintzat hizkuntza ez hegemonikoak dituzte gainea. Balioestea, aberastasun gisa ulertzea, etsaitzatez jortzea, ezitea gu eta zuek, horrekin apurtzea, eta ni feminista euskaldun zarauztartutako leitzarre bezala, nire pentsamendu eta gorputza eta bihotza ere dekolonizatzea alde hortatik, Eta hoi nola iten da? Hoi nahastu ziten da. Hoi nahastu ziten da, espazioak sortzen jarraitu behar du, emakume migratu eta razializatu asko die eta euskal hiztunek ez zien kide asko daude, gure mugimenduan, gure saren parte, horri esker elkarlanen sortu ditu, elkar ezautzeko, aitortzeko, topaleku, elkarrengatik ikasteko, gure bereizkerik kontzientekin lantzeko metodologiak, baina hortaz gain, emakume migratu eta razializatu askok espazio mistotan antolatzen nahi die, ikuspegi eta praktika dekolonialan behar izana ekarri dute mahai gainea, eta emakume euskaldun zurik interpelatu gaituzte, zenbait gai ez ohartarazteko, besteak beste, gure praktika eta erakundeetan daun arrazakeria, zuri izateak ditun privilegioak, tuteretzai gabeko aliantza feministen premia mahai gaineratuz, eta guzti horrek marko eta aliantzerako formula berrin bile jarri gaitu, eta hortan nahi ga, hau prozesu da. Hirugarrenik, militante feminista askontzat ere, aldi bere mugimendu feminista da, beraien euskalduntze eta euskaltzaletze eremu nagusi, eta bakarra askotan. Eta hau, zenbait kideekin, honetaz guztiz hitzeitekoan, hau ere presentziara ekarri nahiko nuke, hau da, alde hortatik euskalduntzea ezin dula mugatu ez da ere hizkuntzaren kudeaketara, edo elkarru ulertu gaitezen bitartekoak jartzea, hau da, zeitu behau komunikazio lanabesekin, eta tresnak sortzea, xuxurlarik, itzulpeneko pinganilloak, euskerazko klase autogestionatuk, mugimendu, baina ez hori bakarrik, hau da, iruditzen zait,
eta hau ez da euskal feministon ardura bakarrik, hau da euskaltzale eta euskaldun guztiona da, eta kasu emakume feministak euskerara eta euskal kulturara gerturatzeko eta euskera setiatuta ez hiltzeko euskera lotu behar du gauza askokin. Bai, lurrakin, ametxiteakin, iraultzakin, ertzekin, eta bueno, lan hortan ezinbestekoa iruditzen zait euskeraren iruditegi tradizionalakin, abertzaletasunak lotu izan da ez, eta aldiz gaztelera moderno, postmoderno izateakin gaur egun, eta hori iraultzea lortu dago. Eta hori iruditzen zait horretarako ezinbestekoa diela elkarlanak, aliantzak, bai euskalgintzatik, bai euskera saietatik, bai feminismotik, bai berdintasun politika eta saietatik ez. Eta azkeneko urtetan itxen aigan prozesu hau, bai, iruditzen zait, eta aliantzarako irikidien bide horiek, bai, iruditzen zait ezinbestekoak diela. Eta bukatzeko bi ideia, laugarrenik aipatu nahiko nuke, eta pixkat hizkuntza politika herritarra, euskalduntzeko bitarte publiko eta doakoak garatzea aldarri feminista bilakatu da, bai? Mugimendu feministatik eta azkeneko greba feministan adibidez, indako aldarrikapen feministetan, jaso da hori, bai, euskeraren normalizazioa, politika sustatzea eta doako euskera ikastaroak, ze euskalduntzea ez delako soilik ideologikoa, ez, klase kontua ere badelako, eta hori ere mahai gainen jartzen nahi da mugimendutik, azkeneko batez ere azkenengo urteetan, eta amaitzen joateko, bosgarrenik esango nuke lehen esan dutena, baina behar ditugula espazioak nolabait gure joan etorri horiek egiteko, eta adibidez nik momentu honetan Pasaian udaletik bai berdintasun eta jatorri eta migrazio saietik elkarlanen adibidez hilabetean behin ditugu jatorri askotarikoak, bertakoak elkar ezagutzeko guneak, eta iruditzen zait oso interesgarrik dien espazioak diela, eta aukera ematen duela zenbait gai ere gure artean lantzeko. Hau da, eztabaida horiek herrietan ere, gure egunerokoan ere, eta akordio txiki horiek nolabait egiteko. Eta, bueno, baia bukatzeko, iruditzen zait, gure feminismoak ikaragarrizko aktibaziorako gaitasuna duela Euskal Herrin. Iazko zein aurtengo martxoaren 8ko mobilizazioak ikusi besteik ez dau, hortako, baina erronka berrikei jartzen dizkio mahai gainen, ez? Eta oroitzen naiz, iazko eta aurtengo Bilboko manifestazioa lotuta adibidez, jaso ziela, ez? Oso espainola izan zela, bai? Eta baino, manifestaziora hurbiltzen den jende saldoi bere egunerokoan euskaradunez bada, guk mugimendu bezala zein da behar duen ahalegina, bai? Hoi da nahi datorkidan galdera. Hau da, gure ardura eta gaitasuna ez da egun bakar baten feministak euskalduntzea, feminista guztik euskalduntzea, baina aldiz bai ikuste gure aukeren barnen daola bertaratutako feminista ez euskaldunak euskararekiko, euskal komunidadeakiko, kultura edo Euskal Herrin dauden feminismoekiko begirunea eta aitortza hori izatea, ez? Eta hau batzutan lortzeu, beste batzutan ez du lortzen, baina, bueno, amesten dut martxoan 8 batekin, zeinetan denak elkartuko gan feminismoan lorpenako ospatzea, ardo batekin, edo ez, infusio batekin, baina, bien bitarten bai iruditzen zait, eta bukatzen duten erekide lagun feminista pilonen hitz batzukin, ez esanek gure ahaleginak behar ditugula gorpuztu moduak jarri, baina horrez gain gure praktika feministetan jarri behar dugula arreta, eta tinko segi, prozesu hauek egituratzen naiz eta gatazkak ez dien aparte izango. Eta horiek kudeatzen ere, jarraitu behar dugun. Eta hoixe hementxe utziko dute nire hitzartzea. Esker. Eskerrik asko saioa, entzuleok ikusten dut, ikusi ez zaituztet ikusten, baina badakit hor zaudetela,
Gogoratu galderak egiteko garaia dela. Elurre falta zaigu, baina 20 minutu barru edo bukatuko du, eta hasi motorrak berotzen, eta galderak txatean uzten, eta gero kudeatuko ditugu, eta luzatuko dizkiegu galderak iruzolaskidei, bai. Besterik gabe, Elurre, zure txanda. Ederki, mil esker. Gauza honitze errandire hemen, eta ni gehiago joko dut teoriara baino praktikara, ez? Gure bizipenak kontatuko ditut, baztanen nola gurutzatu zaizkigune bizapalketak, eta horrekin ze erabaki, ze hausnarketa eta ze ondorio edo atratugun. Baina horrekin hasi aintzin, nahiko nuke pixket testuinguru ere definitu, ze honitzetan baztan erraten dugulaik Euskararen paradisua etortzen zaigu burura, eta igual deseraikiko dut pixka bat sentitzen dut. Baztan Euskararen arnasgunea da, 330-30-40 badaki Euskaraz, baina arnasgune guztietan bezala ezaguntza eta erabilerak ez dute bat egiten. Hor Nafarroko administrazioak, Nafarroko gobernuak badu laguntzen du hortan, Euskararen legea dago tartean, eta Euskararen legearen arabera baztan Euskal eremu batean dago, baina gero ez ditu baliabideak egiten euskaraz bizi ahal izateko, ez? Osasungintzan edo tokatzen zaionan. Bertzetik baztanen jende haunitzek txeko hizkuntza euskara du, bere lehen hizkuntza, eta etorri zaion zerbait da, baina aldi berean horrek ez du bermatzen hizkuntza zapalketaren kontzientzia izatea. Gero, Euskal Herri guztian bezala, errepresioarengatik gure kasuan espainola inposatu zen eta ikastera behartu, eta horrek ere ondorioak uzten ditu, ez? Gutxiespen konplexua, zapalketa bera euskaraz erabiltzea, eta bar. Euskal Herri osoan gertatzen den zerbait da, erran bezala, baina gogoratu behar izaten dugu baztanen ere egoera hortan gaudela. Eta gero, klusterreko datuekin ez naiz hasiko, baina nahiko nituzke bi datu eman, importanteak iduritzen zaizkidanak. Batetik hezkuntzan, lehen hezkuntzan eta aurre hezkuntzan 2012 unet 100% izan da matrikula D ereduan, datu importantea da, baina aldi berean karriketan gazten artean espainola gero eta gehiago aitzen da. Tartean dago PAI edo TIL ingleseko eredua, horrek ere dozena bat urtera makitu baztanen, eta horrek ere bere lana egin du. Eta gero, hezkuntzatik kanpo, herrian edo nahi bauzu, D ereduko matrikula ina handia etzen garaiko, gure generazioko jendeak, garraion eramaki du harremanak espainolez egin izana, ez? Etxetik igual euskaraz atera, eskolaragan eta espainola zaitu, eta orduan harremanak lagunekin espainolez egin ditu, eta ez du klakoi egin aldaketa hori egiteko, ez? Orduan, testuinguruaren definizioan laburpena nahi bauzu da, euskaraz bizi zaitezkela baztanen, baino gazteleraren presentzia handia dagola arnasgune bat izateko. Eta beraz, Euskal Herri osoan egiten den lan berbera egin behar izaten dugula horre bai. Orduan, non gurutzatu zaigu euskara eta feminismoa? Feminismoan hizkuntza zapalketa gurutzatu zaigu gehien bat, edo eztabaidak izan ditugu gehien bat, olako kanpaina bateratuak izan dugulaik, ez? Martxoan 8, emakumeen mundu martxa, hor mugimendu feminista desberdinetakoak elkartzen gara, eta eztabaidak sortu dira gehien bat espainoliztunekin aliantzak egin nahi izan ditugulaik, bai? Edo baztandar espainoliztunekin, edo azkeneko urte hauetan gehiago igual emigratuekin. Baina eztabaidak beti euskaldunen artean ematen dire, bai? Arrazoin desberdinengatik espainola erdigunean patu behar den edo ez da eztabaidatzen dugun. Adibide gisa, azkeneko martxoan 8 ekonomia feministari buruzko tailer bat egin genuen, eta proposatu zen espainolez egitea. Horraraino, hor ikusten da hizkuntza zapalketa honitzetan guk geronek euskaldunok ez dugula ikusten, ez? Eta, segurazki ez naiz deus berrik erraten nahi. Orden, normalizatu dugu, ez? Zapalketa hori, honitzetan bertzen, euskaraz ez dakitenak eta gure gana hurbiltzeko. Maila berean jartzen ditugu bizkuntzek eta hasteko premisa hori ez da zuzena. Orduan, parean ditugunak, izaten dire baztandar espainoliztunak, edo migranteak ere bai, baztandartu direnak, eta honitzetan hor nahasten dugu gatazka, eta gatazka da hizkuntzarekin, hau da hiztunerekin sortzen zaigun gatazka, eta erran bezala eztabaida ez dugu sekulan hiztunekin izaten, euskaldunen artean aitzen gara. Gauza bitxi bat, hola erakusteko migrantekin adibidez gertatzen zaiguna,
baztanen azkeneko urte hauetan, Peru, Nicaragua gehien bat etorri dire, Txinatik, Errusiatik, Marokotik, Errumaniatik, eta sekulan ez gara saiatzen aliantzak egiten espainoliztunak ez diren, edo ez da planteatzen espainoliztunak ez diren migratuekin aliantzak. Beti Nicaragua, Peru, Kolombia eta hoiekin, espainoliztunekin. Orduen, hoi ere nik uste dut hizkuntza zapalketaren ondorio badela. Gure kasuan egin naiz, baztanen bizi dugun bezala. Orduen, erran bezala ez ditugu kontutan hartzen espainoliztunak ez diren migranteak, ez dugu kontutan hartzen ere norbaitek aipatu du berek dituzten hizkuntza zapalketak ere bai, ekarkituztenak beren herrialdetatik, tarrapataka eta lanketarik egin gabe, eraiki gabe nahi bauzu eta eztabaidatu gabe saiatu izan gara egiten eta horrek ez du funtzionatzen al. Eta orden haunitzetan gurera ekarri nahi dugu elkarrekin aitu baino, ez? Eta hoi, hobetu beharreko zerbait da. Ez gara elkarri entzuteko kapazak izan, ez? Ez gu haiek edo, eta haiek gu, zoi ere bada, ez? Saioak aipatu du, guk ere kontatu behar dugu zein den gure zapalketa. Eta, migrantekin edo baztandar espainoliztunekin aparte, holako kanpainetan tokatzen zaigu ere Iruñera gatea, kanpaina nazionalak ez, Euskal Erdiko kanpainak izaten dire, eta orden Iruñera jotzen dugulaik, haunitzetan ukatu behar izan dugu gure identidadea, beti bezala denbora faltarengatik edo, Euskara gelditzen da bigarren mailan eta errexago do fitiago egiten da espainolez denok ulertzen dugulakoz. Orden, guk planteatzen duguna da, olakoak soluzionatu beharko direla. Ez dakit ongi nola, bota dituzue galderak, egia da aliantzak egin behar dire, ez dago batre dudarik, elkarrekin egin behar dugu, ez dago batre dudarik, kanpainak ere bai, eta nazional mailan bali badire hobe, baino ez espainolez pensatu, edo espainoletik, edo hortik abiatuz, ez, euskeratik egin beharko genuke euskal feminismo zai bali magara. Orden, gure eztabaida hauek izan ditugun eztabaidak eraikitzaileak dire, baina aldi berean ere rekurrenteak sensazioa dugu, emakumeen espazioetan gizonen presentziaren eztabaida bezala, ez? Duela 50 urteko gure lagunek eztabaidatzen zuten, duela 20 urtera bai, eta gaur egun oinekan nahi gara eztabaidatzen hemen ere bai, rekurrenteak eta sensazio ez dugula intzin egiten, berriz ere gibela pauso bat egiten dugula. Gure kasuan nahi naiz beti, baino aldi berean erran bezala eraikitzaileak dira. Olako arazo bat mahai gainean jartzen dugulaik, eztabaidatzen dugu eta bilatzen ditugu soluzioak. Eta saioak aipatu dituen xuxurlatzea, itzulpenen simultaneoak, batzar paraleloak eta olakoak egiten ditugu. Eta bada soluzio bat afera da, gure galdera da noiz arte ibili behar dugu, hor uste dut saioak aipatu du eta klabea da ere euskarazko klase autogestionatuak ere sartu behar direla tartean. Noiz arte egon behar dugu guk esfortzu hau egiten, azken finean bada, lan bat, bueltan eskatu behar dugu gauza bera, eskatu behar dugu xuxurlatzen nahi naizen persona hori alako batean erratea ez xuxurlatu gehiago ja ulertzen dut, ikasten nahi naizelako, klaseak hartzen nahi naizelako zurekin, berdintzain nola, baina bueltan etorri beharko zaigu zerbait ere bai, ez? Genero zapalketaekin ez dugu berdin jokatzen haunitzetan. Gizonak egiten duguna da interpelatzen ditugu. Ez dugu lana egiten beraiek eroso sentitu daitezen gurekin edo feminismoan, ez? Interpelatzen ditugu eta beraiek egin behar dute beren lana. Gure kasuan espainoliztunak ere interpelatu beharko genituen eta lana egin, egoera sozioekonomiko edo egoera sozial edo politikoa izan ere, gure eskuda laguntzea interpelazio hortan. Baina, nik uste dut interpelatzeko ordua dugula guk ere bai. Gero, halako batean uste dut, aintzineko solasaldi batean atratzen, eta haunitzetan errepikatzen den hitz bada, erakartzea, limurtzea, seduzitzea, uste dut galdera bat izan zela lehenbiziko mahai inguruan, nola limurtu erdaldunak, ez? Eta, nik uste dut iztegitik hitzoit desagerrarazi behar dugu, ezin dugu beti egon eder eta polit eta gizona guregana hurbiltzeko eta gauza bera erdaldunekin interpelatu da, hitza erabili beharko genukena nire ustez. Eta, hor loreak erantzun zuen, hemen ere mailan atra da, baliabideak doan, hori da aldarrikatu behar duguna, bai administrazioan eta bai geronek ere bai, niri gustatu zaite ideia euskarazko klase autogestionatuak egin behar badire eginen ditugu, baina helburua hala beharko zen, ez? Eta bertzetik horrekin batean, euskaldunak
alduntzeko telpikastaroak edo ez dakiz zer ere bai. Honitzetan bakarri pentsatzen dugu espainol hiztunekin. Orden gutxi gora bera hortxe da gurutzatu zaigun lehenbiziko kontakizuna. Bigarrenean, eta hau, igual zaunago ginen zaitzu, ze honi buruz solastu izan gara gehiago, euskaran genero zapalketa edo euskal kulturan, nahi bauzue. Plaza dantzarako kidea naiz, honintzak erranduen bezala, eta hoxe, tradizio handiko dantza den mutil dantzan, emakumek parte hartzen aldeko borroka egin dugu. Bai, bueno, gizonen eremua izan da plaza, gu sartzen gara, ez dute nahi gu dantzatzea, eta edo alde egiten dute orai, edo bertzerik gabe ez dute gurekin dantzatzen. Orduen, plaza dantzaran ez dugu hizkuntzari buruzko eztabaidarik izan, euskaraz sortu da eta euskaraz funtzionatu du. Argi izan dugu asmentatik ez genuela zapalketa batekin akituko, bertze zapalketa bat emanez. Hizkuntza zapalketa argi izan dugu asmentatik plazara dantzaran. Erabakitzen algenuen bi hizkuntzetan egitea. Honitzetan dagoen argumentoi da ez, hanbaztanen sorik bai, egiten baduzu bi hizkuntzetan jende gehiagoren gana ailegatuko zara, eta guk erabaki genuen euskara hutsean funtzionatuko genuela, eta hala ere jende haunitzen gana ailegatu ginen. Afera da gehiago zenbateko gerra ematen duzun, zure gatazka erdigunean jartzen duzun, edo gatazkak berak importantzia hartzen duen edo ez, eta orden, hoxe, petatzuak izan ginen, gerra eman genuen, kanpainak urtero egokituz eta pixkanaka diskurso feminista garatuz. Eta dena euskera zein genuen. Koherenteak izan gara horretan, eta buru belarria itu gara koherenteak izateko, adibide jarriko dut ikusteko posible dela, ez? Gizon baztertzaile hauek espainoliztunak dire gehienak, edo gutienez ordezkariak bai espainoliztunak dire, eta bilera egin genuen behin beraiekin, eta beren jarrera da, dantzarekin, beraiek erraten digute norekin nola eta zer dantzatu behar dugun, eta noiz, eta guk ez diegu kasuik egiten, biztan da, eta hemen ere bai, bilera egin baino lehen prestatzen eginelaiko hartu ginen, beraiek espainolez eginen zigutela, eta orden horrekin erran nahi digute, nola eta norekin, eta ze hizkuntza nahitu beharko ginen, eta erabaki genuen, hemen ere ez geneela kasurik eginen. Eta orduan, bilkurara ginen, euskeraz egiteko erabakiarekin, eta egin genuen, eta posible da. Hau da, ulertzen zutena, ez zutena ulertzen edo moderatzaileak edo geronek itzultzen genuen, berrezera lana hoi hartzen, baina, posible da komunikatzea, funtzionatzea euskerazko harreman hauetan. Ibilbide hontan hartu ginen, harreman zutzena dutela, gure kasu hontan, hizkuntzak eta generoak, eta klaseak ere bai. Kontran ditugun baztertzaile horiek, gizonak, espainoliztunak dire gehienak, eta, botere ekonomiko bat dutenak baztanen. Bada euskaldunik dudik ez, bada honitz, baino gehienek espainolez bizi dira, eta taldea bera espainolez funtzionatzen du. Eta badaude emakumeak ere bai, zapalketa guztietan, horre zapaltzaileen gidaliburu bat baldin badan honbaiten, zapalketa guztietan, lehenbiziko puntua izanen da ez, zapaltzaile izateko intzizu aliantzak zapalduarekin. Zut uste adibideak behar ditudanik hemen. Eta gero bertze estrategia da, eta hau ere ez da deus, seguraski liburu hortan agertuko zen ere bai, zapaltzaile gisa zapalduaren papera hartzen dute, ez? Biktimaren papera. Hau da, esk ez diguzue uzten dantzatzen. Guk dantzatu nahi dugu, baina ez diguzue uzten. Ez, gu gara horrin posatzen nahi garena zerbait. Eta, absurdotik hurbil da, hau da, dantzadokor daude, gu sartzen gara, beraiek ez dute gurekin dantzatu nahi, edo beraiek dantzatzen dutela sartzen bagara, kalapita sortzen da. Eta, bertze adibide bat zera hizkuntzarekin gauza bera da, zenbatetan nahitzen dugu, inposatzen dugula hizkuntza. Hau da, ni baztandar gisa, edo nafar gisa, euskal herritar gisa, Espainiaren administrazioaren menpenago, eta Espainiaren konstituzioak erraten du derrigorrez jakin behar duela espainola eta euskera hautazko hau dela. Eta hala ere, inposaketarena gure gain gelditzen da. Orduan, mutil-dantzaren gatazka hau bertako kulturan, baztango kulturan dagoen gatazka da, eta kontran ditugun gizonezko hauek urteak eramakituzte baztanen bizitzen, haunitz hor sortuak dire, baino ikasteko, ulertzeko edo erabiltzeko esfortzurik ez dute egiten.
Baina ulertzen dugu edo ikusten dugu zergatik erabiliko duzu, ikasiko duzu edo ulertzen saiatuko zara hizkuntza bat botererik ematen ez badizu. Hau da, botere hizkuntza baldin bada espainola gure kasuan edo frantsesa Ipar Euskal Herrian zertarako ikasiko dut euskara. Orduan, gakoa litzateke nola egin euskarak importantzia, pisua, garrantzia hartzeko, ez? Nola egin euskara erdigunean egoteko edo behar bat sentitzeko jendeak ulertzeko, jakiteko edo erabiltzeko. Hor bertze adibide bat jarriko atzet, honitzetan adibideak erresagoa direola ulertarazteko, Baztanen erdiz bizirik plataforma badago, lurraren defensa egiten duena, eta hauek ere gerra eman zuten, komunikabideak erabili zituzten ezker eskuin, hango xaloa, tipitxapa eta xorroxin irratia, eta, euskara hutsean funtzionatzen zuten, eta komunikabide hauek ala funtzionatzen dut ere bai. Eta orden komunikazioa euskaraz egiten zutelaik, alako batean, bere komunikazioa sekulan euskaraz egin ez zuen alderdi politikoak, UPNek, erabaki zuen erabiliko zituela ere bai, eta euskaraz komunikatzen hasi zen, hau da, bere bertsioa, bere argumentazioa edo, euskaraz ematen ari zen sekulan egin ez zuena. Ez sekulan egin ez zuena, gainera, 3 komunikabide horiek suntsitzen saiatu delaik historikoki eta saiatzen dela. Orden, hor bai, horre enpresa bat dago tartean, hor arrobit bat dago tartean, dirua dago tartean, eta orden pisu hartzen du gatazkak, eta orden hizkuntzak ere hartzen du pisua beraikin, ez? Garrantzi hartzen du. Gure kasuan ez, gure kasuan gutxiesten gintuzten, gure kasua ez da importantea, eta, ez zuten espero ere indarra hartzea, ez? Baina, hor, inflexio puntu bat izan zen, Euskal Herri osoan bezala 2011 urtean aldaketa politiko bat izan zen, eta udal berria osatu zen, eta osatu zen jende ezkertiarrez, feministak, dantzariak ere bai, gazte eta euskaldunak zirenak. Eta orden gatazkak bertzen neurri bat hartu zuen Baztanen. Eta, halako batean, ekonomia, erdiz bizirik ekonomia bezain importantea zen, genero gatazka eta botere gatazka bat sortu zen. Orden hor zerbaitek krak egin zuen. Gizon horiek ere pixke deskolokatu genituen horrekin, edo eskolokatu ziren, eta horre, gure borroka horrek pausu handi batzuk eman zituen deskoloke hortan. Ohartu ginen prozesu hau, prozesu kolektibo bat, prozesu edo borroka hau izan zela prozesu kolektibo baten parte. Ohartu ginen alduntze kolektibo bat izan zela, zelako batean. Haunitzetan aigara gure borrokan eta gure buruarekin uste dugu bakarrik aigarela, baina ezker eskuin eta gibelean eta aintzinean gauzak pasatzen dire eta dena lotu dago. Eta orden hemen ere alduntze prozesu kolektibo bat eman zen. Hau da, plazak okupatzen eginen bezala, botere instituzionala okupatzen eginen, herrietako mugimenduen lehenbiziko lerroak okupatzen eginen, herrietako batzarrak ere bai, herrietako zinpeko alkateak, eta halako batean hartu ginen emakumezko euskaldun pila bat aldundu egin ginela, ez? Eta horrekin batean bertze kolektibo batzuk, nekazariak, elikadura buru jabetza, eta izan zen olako boom bat edo nahi bauzu, eta dena euskeraz eta euskaratik. Eta horro hartu ginen lotu egaki zirela, eta prozesu hori etzela gauza simple bat. Orduan guztionekin bi ibilbide hauekin ze ondorio edo ze erronka. Bi bizipen hauek erakutsi digute gorputz beretik aigarela, ez? Euskaratik eta feminismotik aigarela, hau da, ni emakume eta euskaldun bezala ezin ditu dala bereiztu bi ni hoiek, eta orden feminismoa nahi balimana ezin dut euskalgintza edo euskararen zapalketa alde batera utzi, eta euskalgintza nahi balimana ere ezin dut feminismo alde batera utzi, ez? Hoi nik uste dut argi ikusten dugula. Lotuak daude bi zapalketak, orden borroka ere egon beharko luke lotue, eta orden alduntza ere ala lotua etorriko da. Emakumeak alduntzen nahi balimagara feminismotik eta euskaraz nahi balimagara euskarare aldunduko da, edo indartuko da, eta gauza bera, euskalgintzan edo euskal kulturan edo euskal munduan feminismotik nahi balimagara, feminismo ere aldunduko da edo edatuko da edo, ez? Nola ez dakit, Mariluze galdin, nola ez dakit nola egin behar den, baina kontutan hartu beharreko
gauza dire. Eta gero, bueno, akitzeko bi erronka edo apuntatu ditut, nik uste dut importanteak direnak, batetik, feminismotik euskara erdigunean patzeko zer egiten aldugun, nik uste dut bi gauza egin behar, hau ez da zera, rezeta bat, bertzerik gabe, hasteko zapalketa ikustaraztea importantea da, zaunitzetan normalizatu dugu zapalketa eta alduntzeko zaila da, normalizatzen badugu asimilatua gaude eta alduntzea zaila da, eta bertzetik, erasoak ere ikasi behar dugula hizkuntza zapalketan ematen diren erasoak salatzen. Salatu beharko ditugu, ez dago horren kulturarik eta olakoak gure diskursoan ere txertatu beharko genituela. Eta hoxe da, eskarri launitz. Eskerrik asko Elurre. Bueno, 3 solaskideen jardunak entzun ditugu. Alfer xamarri ibili dira gure entzuleak, ez dute galdera askorik planteatu, baina nik ikusi ditut gure 3 solaskideak apunteak hartu eta hartu. Ez dakit zerbait komentatu nahi duzuen, norbaiti galderaren bate egin, hausnarketaren bat mahai gainean jarri, edo bitartean bestelanik galderaren bat planteatuko du, baina prest baldin bazaudete, esan eta hitza emango nizueke galderaren bat egiteko. Ni hasiko naiz orduan. Bueno, minutu batzu ditugu, 7 minutu ditugu. Atzetik hasiko naiz, hain justu Elurrek aipatu du ezta, nola esan duzu, limurtu eta horrelako hitzak hiztegitik kendu beharko direla erakarri eta horrelako komentatu dituzu eta interpelatzeko ordua dela, ezta? Horren inguruan galdetu nahi nizuen, bai Mariluzi eta Saioari esan duzutena, ez? Teoriatik praktikara, zuen bizipenetan, gai hori nola jorratzen duzuen edo nahi duzutenak hartu hitza, Mariluzek edo Saioak edo... Bai, Mariluz. Ados nago, nik uste dut, baina ariketa zailagoa jarriko dizut Elurre. Nik uste dut, bai, derrigorrez ez ditugula erakarri behar. Niretzako importantea da, nola egin kritikak edo interpelazioak loturak apurtu gabe. Hori da egiten dizudan galdera, ezta? Egin daiteke interpelatu momentu batean, beste batean konbentzitu nahi, hor estrategia desberdinak, seguramente taldeen eta izaeren arabera, baina niretzat hori baino importanteagoa, doinuak eta jakina neurtu behar dira, edo, baina nola lortu hori lotura apurtu gabe, hori izango zen nire ustez gakoetako bat, orokorrean gatazka daudenean edo desadostasunak, baina honetan bereziki orduan, ez dakit hori nola egiten ari garen, ez da erreza, baina nik hori gehituko nuke igual. Bai, eta nik hor garrantzitsua ikustet eta nire hitzartzan aipatu dut eta azpimarra indot, baina nastearen garrantzia zere hau da. Espazioak sortu behar ditugu, daudenak eutsi behar ditugu, azkenen ez soilik hizkuntza edo kultura eta hor ditugun ez dakit aniztasun ikuspegi ezberdinez hitz egiteko, baizik eta feminismotik ere eraikitzeko teoria eta praktika ez dakit zabalago bat edo denoi eta hor bai eta kostatzen da. Nik oain herrian zarautzen urteak doaz, bertan mugimendu feminista, eta hor lana euskalgintzakoekin ere, eta hor lana, eta kostatzen da aliantzak eraikitzea, espazio horiek zaintzea, interpelazioak nondik iten ditugun ere, lotura horiek zehatzeko, eta ez dakit, bai, oain ez dauket gogoan norke adierazizun, baina, feminista komunitaria batek, ez dakit, Guatemalakoa zen, esatezun, interpelazioa, maitasunezko interpelazioak, kontzeptu bezala, iruditzen zait, interesgarria dela. Eta egia da, askotan, olako elkargunetan,
egotea, egon behar dugula pres gaudenak egoteko ere elkargune horietan, ez? Azkenen norberaren bizi esperientzia, bizi bilbidek, momentu batzutan, igual zure gorpuzten dituzun zapalkuntzekiko haserrea sentitzezo, eta momentu baten behar bada haserretik zenbait aliantza eraikitzea ez da erresa. Bai? Orduan, prozesu bat egon behar du, zure haserre hori lantzeko. Bai? Iruditzen zait, aliantzak, interpelazioak ere askotan momentu eta garaiek daudela hortarako ere, ez? Eta espazioak. Baina, bueno, interesgarra iruditzen zait, maitasunezko interpelazioen pixkat oinarri hori edo idea hori. Bai, dudik ez, maitasunetik interpelatu eta gero erantzun, hola espazioek sortzen baditugu erantzuna ere maitasunetik izin ez. Eta honi, gure bizipenetik solastu naiz, eta nio hartzen naiz beti pentsatzen dut, handira jotzegatik Bilbon migranteak antolatuak daude, ez, hiri handietan antolatuak daude, gurean ez daude antolatuak. Gurean daude antolatuak beren biziraupenerako, zerbitzu sozialekin, eta hor daude, eta orden jotzen dugu honitzetara, jakin gabe benetan mugimendu feministan parte hartu nahi duten edo ez. Etorri izan dire, eta egin ditugu beraiekin batzarrak egon gide, baina berriz ere etorriko da martxoan 8 eta berriz ere bezperetan elkartu nahiko gara beraiekin. Hor zailago da, eta ni oroitzen naiz, saioa izan zen bazanen solasaldi bat ematen, justo olako eztabaida baten ondorioz edo, eta aipatzen zuen, nola, uste dut emakume mundu martxan edo, lehenbiziko gauza egin, hitzaldi bat eman, non daude, non bizi garen, zer den Euskal Herria, ze zapalketak izan du, hau da, pixket kontestualizatzea ere bai, ez? Ze, baztanen atortzen diren migrante honitz, Espainiara atortzen dire bere ustez, eta espainola solasten. Nik uste dut aintzinekoan ere unek Taranak aipatu zuen beratorri zelaik ez zekiela euskara existitzen zenik ere, eta guk ez dugu lan bat egiten hori aldatzeko, ez berak aipatzen zuen, ez, etorri eta harrera aurrei bai egiten zaie, deredua, ureta bertze, baino helduei batre zaie egiten, orden. Dudik ez hor administrazioak badu lana, baina guk ere bai badugu lana horra aipatu duzu ez, ez da administrazioak hartu behar duen lan bat, bakarrik, igual administrazioekin behar duena baliabideak eman, baina guk ere badugu hor lana harrera horietan eta kontatzen non gauden eta zer garen, ez? Bai, hemen badugu galdera hausnarketa moduko bat, irakurriko dizuet. Nire galdera da gatazka bera galtzaile eta irabazle bezala bizi izan ditugu beti. Berdinen artean gatazkarik baote dago. Nire esperientzia hor errespetua izaten da. Ni zurera hurbiltzea, zu nirera, bestela jotzen dugu boterea bilatzera. Eta errespetuzko boterearen esperientzia gutxi ditugu. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen edo... Eta 11:00 dira, aprobetxatu zerbait komentatu nahi baduzu edo, okerrez banaiz, bukatzeko ordu iritsi zaigu eta zerbait gehitu nahi baduzu edo oraintxe izan beharko du. Bestela bukatzen joan beharko dugu eta. Bai, nik pena bakarra, olako jardunaldi potente batzuk izan dire, eta nik ez dakit orai honek ze bide hartuko duen, ez dakit leku pribatuetara joko dugun, eta rasongi, baina eztabaida, edo, mai gainean jarri den guzioi ordenatu, eztabaidatu, hausnartuta, segidaik izateko aukera, ez? Berriz ere, sensazio dut ni baztanera ganen naiz, eta baztanen nahituko gara gure artean, solastuko gara, dudik ez, batzuk parte hartu dutelako ze entzule bezala, baina ez dakite, pentsatu nahi dut baietz, ez? Saioa kontatu duen ibilbide guzi hortan aintzin egin dugu beti, eta hemen ere bai, baina importantea da hemen bildu den guzia. Bukatutzat emango dugu saioa, eskerrik asko Mariluzi, saioari eta Elurreri, eta jakina entzule guztioi. Eta, badakizue oraingo azkena dela, 4 ziren eta honekin bukatuko da euskara eta feminismoa bidelagun jardunaldia. Hurrengo arte.